Hirugarren historia da berriena, aurten urte hasieran edo amaitu nuen, eta momentu batean esaten du protagonista, lehen personan idatzita dago. Gaur ere irratia entzuten joan zaizkit goizeko orduak, jaikitzeko nagi, munduari aurre egiteko ezindurik. Artista bati ari zaizkio elkarrizketa egiten, bere bilbidea, jaso dituen txaloak eta kritika, estreinatu berri gure lana, lankide eta launak, bere bizitza pertsonala, eta azken horretaz ari dela botadu segurasko etxetik pentsatuta zekarren esaldia. Zaintza da gure iraultza. Eta personaiak, narratzaileak esaten du. Bai. Eta Teresa kalkutako Che Guevara berria esan duen neure artean. Bueno, hori zaten gaiztapia txikia esan dut. Zaintza oso presente dagoela liburu hontan, baina ez dudala zaintzari buruzko liburu bat egin nahi izan. Bueno, hoxe, ba, esateko neukena